partidu zaila zen duen. Bai, bai. Aurrela jake azkenean airez bi gara esan dizkigu, eta atzera jake arke utxi gu partidu osua, eta behar jore bai, eta guztu da, guztu da. Zik eutxi dinok bintzat ez? Ba, bai, joan, zorionez, batzu juntza izin, bera, baina, bueno, ba, nahiko egin dugu. Gaur, gatoz, nahikoa. Eta zaldeo. Eta zaldeo. Burro gaitego. Darki. Gero. Eskerrik asko.